Zuetako batzuek entzongo zenuten bezala, azken asteotan lazareta batzuk egon dira auzoko hainbat komertziotan. Eta hauetako batzuetan behin baino gehiagotan sartu dira. Hauxe da gaur eta hemen biltzaren arrazoia. Lapurreta hauek jasan dituztenak nazkatuta daude, baina ez haiek bakarrik, baita auzotarrak ere, denon segurtasuna baitago kolokan. Esan bezala, bat baino gehiago izan dira lapurreta edo lapurreta saiakera jasan duten komertzioak. Leku edo erna, izan elkartea, botika den da, baina ez hauek bakarrik. Inguruko beste tabernetan ere, sartzen saiatu dira. Eta sarrerako torlokuak entzen, edo eta ateko sarraia irekitzen saiatu dira besteak beste. Buk inguru den da, edo argitza tabernan. Honetaz gain, kalean normalako egindako lapurretan berri ere izan dugu. Baita enpresa da autonomoen kotxeetan ere. Badirudi, duela aste batzuetatik ona ari direla alako gertaera kareagotzen. Eta jakin badakigu polizia ere, polizia jantzita zen sekreta, auzoan zehar dabiltzala. Baina ez dira momentu zerasoak gelditu. Hortaz, lapurreta etengabe hauekin amaitu dadin, hartu beharreko neurriak har daitezen eskatzen diogu, baita Donostiako udalari eta baita ardura duen erakunde orori. Bestelako egoera larriagorik gertatu baino lehen. Azkenik, esan beharra dago, igandean EITB gurekin harremanetan jarri zela. Eta interesa adierazi zuen Aizan del Kartean gertatu zenaren berri jasotzeko. Hala, atzo, astelena, arratsaldeko 6:30 inguru jarri genuen hitzordua. Baina ordu bat lehenago, deitu egin ziguten esanez, beste albiste garrantzitsuagoa zutela eta ezin izango zirela gertu. Beraz, gaurko, astelenerako jarri dugu, astearterako barkatu jarri dugu beraiekin biltzeko hitzordua. Baina ez orain, hiruretan baizik, ez baitute adierazi auzoko egoeraren inguruko interesik, bakarrik elkartari gertatutakoaren inguruan. Hemen gaudenok, dendariak ez ezik, auzotarrak ere bagara, eta auzoko dendaria zen auzotarrak nazkatuta gaude. Geure auzoan, lasai lan egin eta bizi nahi dugu. Gauean gerta dakigukenaren beldurrik izan gabe. Zaindu dezagun geure auzoa. Eskerrik asko.